Egunon, denoi, eta ongi etorri Euskararen praktika onak lanean online mai ingurura. Ni Bilbao Metropoliei 30 elkartea 2011an jarri zenetik, elkartea profesionaltasunari loturoko Basque Pro proiektuan ari da lanean. Gure etorkizunaren balio paradigmatiko gisa. Proiektu hori esparruan, Basque Pro elkargoak delakoan, elkargo profesionalen sarea sortu zen. Sareak 50.000 elkargo kide inguru ditu Euskadin. Sareak interes horreko proiektuan elkarlanean aritzeko aukera ematen du helburu. Bilbao Metropolio 30ek elkargoak euskaraz ekimena 2020 urtean jarri zuen abian. Oro har, elkargo profesionaletan euskara hedatzen laguntzeko elkarlanean. Lehenengo urtean 9 elkargo profesionalek eta PM30ek hartu zuten arte. Elkargoak euskararen bidez honako helburu zehatz hauek lortu nahi dira. Bat, euskararen erabilera handitzea, elkargoetan ematen den berbazko idatziko zerbitzua gero eta euskaldunagoa izateko laguntza teknikoa, ebaluazioa, balantzea, aholkuak, eta bi, elkargokideen erabilera handitzea. Elkargo horietan dauden euskaldunek erabilera handitzea, zerbitzu zein lan laguntz hizkuntza gisa. Proiektuaren ekintzetako bat, elkargoekin jarduerak dira. Gaur, adibidez, euskararen praktika onak lanean mahai inguruan elkartuko gara, giro lasaien zenbait elkargokideenekin esperientzia entzuteko. Orain, Iberbako lamiak elkargoekin jarduerak azalduko ditu. Bai, eskerrik asko, Carlos. Ni lamia naiz Patxirekin batera proiektuak koordinatzen laguntzen dugu. Eta, Carlosek esan bezala, elkargoak euskaraz proiektuaren barruan elkargoekin dago, jarduerak dira, urtean 3 aldiz elkartzen gara, eta jarduera hauek izan nahi dute topagunea, giro lasaian elkarren berri izateko eta euskaraz aritzeko. Eta hau da 4. edizioa. Iaz 3 egin genituen, testuinguru apurtxo bat arraroan, online izan zirelako denak, eta, hau ere online antolatu dugu, elkarren berri izateko eta 2020ko edizioetan lehenengoan eduki genuen erakusketa digital bat, 2. bizita gidatu virtual bat, eta 3. Euskaraldiaren testuinguruan antolatu genituen ekintzak, lehiaketatxo bat, gero elkartu egin ginen online ere bai, eta aurtengo lehen edizio honetan 3 gonbidatu daukagu. Helburua da elkarri gure esperientzia kontatzea eta lan munduan dauden euskararekiko praktika onak ezagutzea, ze urrats eman daitekeen, nola, ze oztopo dauden, ze abantaila, eta horretarako lehenengo gonbidatua izango da Jaime Elias. Jaime, hortik zaude? Prestatzen den bitartean, 3 gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet, bai. Lehenengoa izango da Jaime Elias, abokatua, eta kontatuko digu epaitegietan euskara erabiltzeko ze urratse eman daitezkeen, eta ze bere kasua, ezta. Ondoren Plastigaure enpresa aukiko dugu, Nerea Garmendia eta Seila Bartina dauzkagu gure artean, eta azkenik Izaskunde Larrua Madrazok gizarte hezkuntzako esperientzia polit bat kontatuko digu. Eta galderak pentsatu dugu hizlari bakoitzaren ostean eguztea tartetxo bat horietarako, zuek ere parte hartzeko, eta lasai elkarrekin hitz egiteko. Eta, gogoratu hori, hau lehenengoa izango dela eta urtean zer beste 2 elkargoekin egongo direla eta sare sozialetan ere bagaude abildua elkargo eusen. Orduan, Jaime? Esan diota,
Agian azkena. Bale, ez. Epaitegitik datorren. Bai, ez, epaitegitik datorrela eta orduan azkena izango da, bai. Bueno, orduan Plastigaurreko zeilatan ere hasiko zarete zuek? Bai, arazori gabe, goziko gara. Vale. Bueno, kaixo, egunon guztioi, gu Plastigaurretik gatoz, eta, bueno, nire lankidea Xila Barcina pertsonen garapeneko sarietik dator, eta ni Nerea Garmendia, zuzendari finantzieroa naiz. Bueno, lehenengo esplikatuko dizuegu pixka bat, bueno, Plastigaur zer garen, zer egiten dugun, eta gero sartuko gara pixka bat gure euskara inguruan eduki dugun esperientziarekin. Bueno, Plastigaur da, 1989 urtean sortu zen enpresa familiar bat, Andoainen gaude, eta gaur egun 160 inguru langile gara. Zer egiten dugu Plastigaurren? Plastigaurren polietilenozko ontzi eta bilgar malguak fabrikatzen ditugu. Da plastikozko pakatxina. 3 familietan bezala banatzen dira gure produktuak, dira bilgarri primarioak, bilgarri sekundarioak eta bilgarri terziarioak. Bilgarri primarioak dira produktuarekin edo elikagaiekin kontaktu zuzena daukatenak, adibidez toallitak, edo gulak, edo pizza, ez? Zuzenean lehenengo kontaktua daukana. Bilgarri sekundarioa izango litzateke, deitzen digu agrupazioarena bezala, ez? Bildu egiten ditu latak, botellak, eta 3. Bilgarri terziarioa da paleta biltzen duena. Orduan horiek dira gure 3 familiak. Eta gure azkeneko plan estrategikoan ardatz nagusi bezala iraunkortasuna dago. Orduan horren ondorioz, ekogaur gama berri bat sortu dugu, eta hor, gehien bat da, material birziklatuarekin fabrikatzen ditugula gure produktuak, eta egiten ditugun produktuak direla 100% birziklagarriak. Ez, gure estrategia, ekonomia zirkularrean eta ekodiseinuan finkatuta dago. Bueno, hori pixka bat kokatzeko eta ikusteko, ze enpresa garen eta zer egiten dugun. Eta nola hasi ginen pixka bat euskara inguruan lan egiten. Bueno, esan dizuet enpresa familiar bat dela, ni familiako kide bat naiz, 2. belaunaldikoa, eta, nire aitak enpresan lan egiten zuenean, beti zeukan, euskararekiko, sentsibilizazio bat, eta garrantzia ematen zion, ez? Beti esaten zuen, kartel guztiak, elebietan jarri behar dira, ez bakarri gazteleraz, horrelako gauzak, ez? Baina ez zen gauza bat sistematikoa. Baina, beti eduki dugu kutsu hori, ez? Orduan, zuzendaritza talde berria osatu genuenean, gauza hori geneukan, ez? Euskararekiko, eta iruditzen zitzaigun, importantea zela, ez? Euskaldun nortasun hori, Plastigaurren lantzea eta finkatzea, ez? Orduan, erabaki genuen, estrategi barruan sartzea, eta Plastigaurren euskararen presentzia areagotzea, ez? Ikuste genuen lan munduan euskara oso gutxi erabiltzen zela, eta Plastigaurren ere bai, eta hori aldatu nahi genuen. Orduan erabaki genuen euskara plan bat egitea. Bale, orduan, nola egiten da hori? Karo, guretzako hori zerbait berria zen eta ez genekin ez da nondik hasi. Orduan erabaki genuen laguntza eskatzea, ez? Kanpo laguntza eskatzea aholkulari bat. Eta Eluiarrekin kontaktuan jarri ginen. Orduan, Eluiar etorri zen, esplikatu genien pixka bat zein zen gure kezka, zein zen gure helburua, eta, beraiekin lanean hasi ginen. Orduan, zer egin genuen lehenengo gauza? Egin behar den lehenengo gauza da diagnostiko bat, ez? Ikusi zein den Plastigaurren argazkia momentu honetan. Nola gaude euskararekiko. Orduan, zer egin genuen? Inkestak egin genizkien langile guztiei, jakiteko zein zen bere euskara maila, ea euskara ezagutzen zuten, ea euskara gabiltzen zuten, zer irudituko litzaieken Plastigaurren euskararen presentzia areagotzea, parte hartuko luketen edo ez ekitaldi ezberdinetan, horrelako galderak egin genizkien. Gero egin ziren ere elkarrizketa batzuk, Plastigaurreko pertsona esanguratsu batzuekin, ez? Osea, ziren departamentu ezberdinetakoak,
batzuk euskaldunak, besteak euskera zerbait ulertzen zuten, baina ez zuten erabiltzen, eta besteak ez zuten euskera ulertzen, ez? Eta orduan, bueno, horrekin informazioa lortu zen. Eta gero ere bai, begiratu genuen pixka bat, ikusi genuen zein zen paisaia linguistikoa. Zer deitzen diogun paisaia linguistikoa? Kartelak, nola daude kartelak jarrita, errotulazioan, zer da, elebietan, gaztelera hutsean, euskeraz, ikusi pixka bat, zein zen paisaia. Eta guzti horrekin, atera genuen argazkia, eta atera ziren Plastiagorreko indarguneak, eta hori da, eta hobetzeko puntuak. Eta, orduan, horren ondorioz, sortu genuen Plastiagorreko lehenengo euskera plana. 4 urtetarako, 2020-2024. Bai, horrekin batera ere bai, euskera batzordea osatu genuen. Euskera batzordean 4 pertsona gaude. Ikusi zute, Sheila eta ni, eta gero beste 2 pertsona daude. Egia esan oso pozik gaude euskera batzordearekin. Zeren beste 2 pertsonak, Sheila eta biok ikusi zute bulegoko kide gerala, bulegoko langileak, eta beste 2 pertsonak plantakoa dira. Hori oso importantea iruditzen zaigu, zeren zer lortzen dugu horrekin, euskara batzordeko kideak aukeratzeko ere, azkenen lan handia egin genuen, ez da zertan guretzako importanteena. Azkenen sail guztietan ere, gure nahi hori zabatzea zen. Nola iristen da askotan plantako jendearekiko, hango jendearekin, azkenean, egia da, beti desberdintasun hori izaten dela, eta beko jendeari iristen zaio guk nahi egun informazio guztia, ez? Orduan, azkenen gure estrategia izan zen, beraiekin ere kontatzea, gure batzorderako, eta egia esan oso ideia ona izan dela. Ze beraiek dute azkenean eguneroko harreman hori beran, beraiek trasladatzen dituzte gure batzordean ateratzen diren ekitaldi guztiak, edo egin behar guztiak, eta beraiek gabe oso zaila izango zen ere. Hortan ere diagnostikoan sorpresa handia eraman genuen, ze ikusi genuen guri paisai hori, ikusten genuen bakoitzean, guri iruditzen zitzaigun euskararen erabilera txikia zala, baina diagnostiko hortan ikusi genuen, ulermena ere oso handia zala, baina ohitura falta hori bakarrik falta zala. Orduan, lan polita genuela ikusi genuen, baina uste genuen, baina erraisagoa ere. Jendeak, gogoarekin hartu zituen inkestak, proposamen asko ere egin zituzten. Orduan, diagnostikoko zati hori, polita ere dela egitea iruditzen zaigu. Eta danak parte hartzea ere importantea. Hori da, danak involukratzea. Orduan, euskera batzordearekin egia esan, Sheilak esan du bezala oso pozik gaude, eta gainera plantakoa bakoitza da sekzio batekoa, orduan dena hartzen dugu. Eta egia esan horrek lagundu dugu pilo bat, langile guztiei iristea. Eta ere barkatu, baina oso importantea izan da guretzat, zuzendaritzako kide bat izatea ere, azkenean nortasun hori ematen dio proiektuari, eta gero, kasu honetan pertsonal saileko beste pertsonat sartu genuen, ni momentu honetan, azkenean zergatik, guk harrerako pertsonekin kontaktu zuzen hori daukagulako, eta kanpoko komunikazioa ere gure sailetik zabaltzen dugu, orduan garrantzitsua da. Norbait berria etortzen denean, gure kutsu hori ere trasladatzen jutea, eta gure nahi hori, eta harrera planean ere protokolo berri bat egin genuen, beraiei gure euskera plana azaltzeko. Kideak ondo aukeratzea oso importantea izan da, bai. Hori da. Euskera batzordean egiten ditugu 4 bilera urtean. Normalki. Beharra baldin badago, gehiagotan elkartzeko ere egin dezakegu, baina printzipioz 4 bilera daude. Eta beste taldetxo txiki bat daukagu ere bai, talde eragilea. Eta hor, euskera batzordeko 2 kide gaude. Zazki, Sheila eta biok gaude talde horretan. Zer egiten du talde horrek? Prestatzen ditu pixka bat, Elujarrekin batera, euskera batzordean landuko diren gaiak, jarraipen handiago egiten zaio planari, pixka bat gehiago lantzen dira gauzak, eta izaten da, pixka bat erreixagoa, bia bulegokoa gera, pertsona gutxiago, orduan, horrek ere asko laguntzen du.
Bale, bueno, gero, euskera planan orduan. Euskera planan, hor ikasi genuen daudela bi ardatz nagusi, ez? Ordurarte guk ez genekien, baina dago zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza. Zerbitzu hizkuntza da kanpoarekiko bezala, ez? Bezeroekiko, hornitzaileekiko, herritarrak, administrazioa, eta lan hizkuntza da barneko, plastiga horren internoki erabiltzen den hizkuntza, paisaia eta hau. Orduan, zer erabaki genuen? Esan genuen, zerbaitekin hasi bargera lanean, eta erabaki genuen lan hizkuntzarekin hastea. Zergatik, pentsatzen genuelako importantea zala, lehenengo, internoki ondo, euskararen presentzia ondo bermatuta egotea, erabiltzea, gero hori kanpoarekiko eta isladatuko zalako. Eta, barrizagoa ere bai ikusten genuen, lehenengo barne talderiko begiratu eta hor lanean hastea. Horrek ez du esan nahi, zerbitzu hizkuntzan ez dugunik ezer ere egin, porque gauzak egin ditugu. Adibidez, web horrian, euskerak dauka hor bere puntu importantea, eta notiziak eta publikatzen ditugunean, beti hizkuntza guztietan egiten dira. Ez da, askotan esaten dute, jai hori egiten dela, lehenengo gazteleraz ateratzen da, eta gero, denborera, itzuli egiten da, guk egiten dugu dena batera. Gero adibidez, e-mailetan, sinaduretan, euskararen presentzia ere hor sartu dugu. Txartelak, rotuloak, pixka bat, kanpoarekiko zer ikusten da. Hor ere lan egin dugu eta pixka bat gauzoiek finkatu ditugu. Eta lan hizkuntzan, zer egin dugu? Lan hizkuntzan, lehengo urtean, hasi ginen, eta lan garrantzitsuena izan zen, hizkuntza politika orokorra finkatzea. Dala, pixka bat, hizkuntza irizpideak, ez? Ez dakit, gero igual jarri dezakezu, baina pixka bat, ikusten dezuten liburuzko hau. Egia esan, kostatu zitzaigun, pilo bat, hizkuntza irizpide hauek finkatzea. Zergatik? Baina, baita ere, niretzat hori oso aholku garrantzitsua da, ez? Lan handia egin genuen zertan. Guri, esan dugun bezala, Elujarrek gidoi bat bezala ematen digu, ez da, gure bide hortan laguntzen jarraitzen dutelako. Orduan, ere esaten zuten, hizkuntza irizpideen liburuzkoa hori, hori gure batzua izango zala, gure gaurko biblia bezala edo izango zala, baina beraiek ekarri zizkiguten adibide gisa, beste enpresa batzutan egiten zuten lanak, eta, iruditu zitzaigun interesgarria, baina importantean hartzala gure enpresara egokitzea, ez da? Zeguk, jarri ginitzizkela, ez dakit, puntu pila bat, baina benetan gubeteko genituen, hori izan zen gure refleksioa. Orduan, hori ere oso garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Gure enpresara jetxi behar ditugula helburuak, oso errealak izan behar dutela, ze bestela gero, ez balin baditugu bete behar, ez dula ezertarako balio, ez da gure irizpide hori finkatzea. Eta hortan, denbora asko pasa gendu. Ze hasiera batean, irizpide batzuk finkatu genituen, eta adibidez harrera planetan, ikusi genuen, hasieran oso irekia utzi genuen jendeari hautatzeko. Zertan nahi duzu adibidez zure dokumentazio ofiziala, nominak, kontratua, horrelako gauzak, ez da? Euskara ez ala erderaz, eta jendeak zertara jotzen du, gehien bat erderara. Zergatik, ematen dulako profesionaltasun maila hortan ez da beldurra batik, edo ez dakit zergatik, hobeto ulertuko dugu erderaz, edo ohitura handiagoa daukagulako. Claro, guk hori ikustean, gero pertsonak aldiz, euskaraz ulertzen zuen, euskaraz hitz egiten zuen, zer erabaki genuen, hizkuntza irizpide hori aldatzea, eta zuzenean gauz guztiak eleietan jartzea. Orduan, hori adibidez izan da, pertsonalizazio puntu bat, eta horrela puntu asko landu ditugu. Hori da. Hizkuntza politikan, egiten dena da, hizkuntzaren erabilera normalizatu eta arautuko duen marko bat jarri, ez? Adibidez, nola egingo ditugu bilerak, formakuntzak, komunikazioak, esilak esan duen bezala, printzipioz gauza asko eleberan jongo da. Marketinga, nola egongo da gure weba, nola izango dira gure sinadurak, e-mailak gure artean nola idatziko ditugu, barne komunikazioa nola izango da. Guzti hori arautu genuen, eta horren ondorioz batera zen liburuxa. PDF batean daukagu eta liburuxa ere bai argitaratu genuen. Orduan,
garrantzia emateko eta jendea, ikusteko guretzako oso importantea zela, zer egin genuen. Taldeka, euskerako batzordeko bi kide joan ginen, taldeka, eta enpresa guztiei banatu genien. Banatu, azaldu eta importantzia trasladatu. Orduan, hori bai importantea, porque ikusten zen, enpresa garrantzia handia ematen ziola, eta nahi genuela horrela funtzionatzea, hizkuntza alorrean. Ze gehiago egin genuen lan hizkuntza? Xelak esan duen bezala, protokolo bat egin genuen langile berrientzako harrerarako. Hor esplikatzen diozuzu? Bai, horrekenean harreran hori, beraiei trasladatzea da, zein nahi daukagun, zein guren plana, zein dira gure irizpideak, beraiei sartu eta barneratura izateko. Eta gero ere, nik oztopo hori ikusi nuen, dana hain irekia utzita, azkenean ze joera daukaban pertsonak, da? Orduan, hori aldatu genuen, eta gero printzipioz ere, egindako beste lanak internoki izan zian. Oztopoak ikusten genitula, hor ze helburu jartzen genuen, pentsatzen genuen ez da. Bai estrategikoki, eta bai planaren barneko ekintza bat nahi izan, Hori da. Eta gero azkenik, ze beste lan egin genuen, paisaia linguistikoan lan egin genuen, ez? Hori asko lagundu ziguten plantako beste kideek. Egin zuten beraiek, argazkiak atera, sekzioka jarri, sailka jarri, eta, jakin, kartel horiek gaztelera gutxian zeudela, eta pixkanaka aldatzen jungera eta elebietan jarri. Eta gero hizkuntza irizpidetan, badago, jarrita, kartel berria egiten bada, bizkuntzetan jun behar du, ez? Eta gaina esaten dugu nola, lehenengo euskeraz eta gero gazteleraz. Edo pixka bat handiago euskeraz, eta, pixka bat ez, bereizteko. Edo beste gauza batzuk adibidez. Oso hitz berdintxo baldin badira, kafea jartzen dugu, porque denak ulertzen dute. Orduan, horrelako gauzatxoak. Eta pixka bat, ze oztoporekin aurkitu gera. Egia esan, naiz eta oso enpresa euskalduna izan, eta jende asko ulertu, zer gertatzen da. Bilera bat egiten dezunean, 5 pertsonekin, 4 euskaldunak. Baina, bat bakarrik baldin badago, euskeraz ulertzen ez duena, bilera guztia gazteleraz egin behar da. Hori da, oztopo bat. Beste bat, jendeak ez dago ohitura. Naiz eta euskalduna izan, hasi zinen hasiera batean gazteleraz hitz egiten, eta gero oso zaila da ohitura hori aldatzea, ez? Eta, jendeak ikusten badago jendea oso urrut ikusten duela euskera, ez? Daude kasuistika batzuk, eta horiek dira pixka bat aurkitu ditugun oztopoak. Zer egin dugu oztopo horiek gainditzeko? Sentsibilizazio asko, pilo bat. Adibidez, Euskaraldian. Euskaraldian 2 ediziotan hartu genuen parte, eta horre evoluzio handia ere ikusi genuen, lehenengo Euskaraldian 134ko partaidetza izan genuen, eta bigarren Euskaraldian 44koa. Orduan, 10% jo genuen. Orduan, horra jendeak ohitura handia hartu zen euskaraz hitz egiteko, periodo hortan, eta saiatu ginen gero hori ere luzatzen. Baina oztoporik handiena, bigarrengo edizioan, ikusi genuena izan zen, adibidez, ariguneak sortzeko garaian, berak esan duna, ez da? Arigune asko detektatu genituen, baina bazegoen beti nunbaiten norbait erderaz bakarrik egiten zuena. Orduan, baina horrek ez zigun arigune moduan, ez? Baina, hortan ere lantxo polit bat egin genuen, eta azkenean, lan asko egin genuen, eta jendea oso motibatuta, eta iasan euskararen erabilera igo egin zen. Gero egin genuen valorazio bat adibidez, eta pixka bat galdetzen genio jendeari, ea nola sentitu zen, ea zer ikusten zuen hobetzeko, ze arazo zituen, euskaraz hitz egiteko, idazteko, eta hor atera ziren 2 puntu importante. Bat izan zen, euskaraz emailak idazteko zeuzkaten zailtasunak, eta beste bat, deni gertatzen zaigun. Azkenean, ohituta gaude euskaraz modu informal batean hitz egitea, baina ja laneko asuntoetan, ostras, ez da inerreza, ez? Porque hitz oso teknikoa daude, ez? Ez baldin bazaude oso ohituta, karo, hornitzaile, proveedor, esatezu, hornitzaile zer da hori, edo ijezketa, laminazion, da como txino, esatezu, ez? Orduan jendeak azkenean, tendentzia da, gazteleraz hitz egitea. Orduan, atera ziren 2 gauza horiek,
Eta, bueno, zer egin dugu. E-mailen asuntoarekin atzo bertan egin genuen ikastaro bat. Eta jendea superpozik, motivatuta, bueno, praktikan jartzeko gogoarekin, ez? Eta gero bestea, baitzena, orain martxan jarriko dugu, eta izango da pixka bat jendeari eskatzea, ze hitz dira arrotzak zuretzako, ez dakizu euskeraz esaten. Pues yo qué sé, laminación edo proveedor, cliente, tal, bueno, idatzi. Orduan egingo dugu hiztegitxo bat, hiztegi teknikoa deituko diogula, eta hori banatuko dugu, orduan, bueno, jendeak eta, erresago hitz egiteko lan kontuetaz euskeraz. Gero, sentsibilizatzeko zer egiten dugu ere bai, hilabeteko pilula bat bidaltzen dugu, ez? Pilula, euskeraz idazteko edo hitz egiteko trukoekin bezala, poesia, bueno, beti gogorarazteko, venga, hementxe dago, euskera eta, ez, erabili behar da. Eta, printzipioz, Erakutsiko ditugu irizpideak, nahi baduzue? Bale. Eta jarekin amaitzen hasiko gara. Enroiatzen dira, asko eta igual ez, a ber, parkatu, ez dut onden txuri. Zuteko bakarrik esan behar genitu, ze aholku edo emango genituen. Beste enpresatan, euskara plan bat martxan jartzeko. Hori da. Lehenengoa da, printzipioz guri asko lagundu zigun kanpoko laguntza. Osea, aholkularitz bat edukitzea, ez? Osea, ia esan, horrek eman digu, osea, pixka finkatu digu, gidoian, nundi joan behar genuen, eta horrek egin digu, asko, bueno, aurreratzea, azkarrago jutea, eta, bueno, argiekin nundi joan behar genuen. Piloa lagundu digu. Egia da, koste badela, baina diru laguntza daude ere, bai, lanitzek ematen ditu diru laguntzak, eta orduan, bueno, subentzionatu dezakezu gastu hori ere bai. Gero, bigarren aholkua, Euskara Batzordearena, kideak ondo aukeratzea esan degula. Hori da. Beste aholku bat da, zuen inguruan azaltzen diren ekitaldi guztietan ere parte hartzea. Ze horrek egiten dizu beste ikuspuntu batzuk ikustea, azkenen baita ere elkarrekin lan egitea beste enpresa batzuekin, eta horre ere beti apoio bat egoten da, ezta? Hori da. Eta azkeneko aia da, pazientzia, eta jun oso suabe, ze jendea normalti beldurtu egiten da, ez? Osea, esaten dugu, ostra, zer aldatuko da hemen, jonik ez da kontrolatzen euskera. Honek ez, igual kanpo nago, edo zer egin dezak, ez zailtasuna, jendea beldurtu egiten da. Orduan, lasaitasuna, transmititu, bueno, pixkanaka fungo gerala, ez dela ezer gertatzen, bakoitzak alduen inean aldatuko duela, eta araberiko duela, eta, bueno, nik uste jendea oso pozik dago, eta, bueno, pixkanaka gure helburua lortzen ari dela. Eta listo, ustedes sartu dela ropa. Primeran, eskerrik asko. Hori, erakutsiko dugu momentu batean nahi baduzue dokumentua, bale? Eta gero ja joan pentsatzen besteok galderaren bat baldin badaukazue. A ber. Bueno, hau ez da komentatu duzuena. Hori da pixka bat baitzaurrea, bai, nondik sortu zitzaigo pixka bat kezka hau. Bueno, hori gara ikerakute. Bale, norbaitek badu galderarik? Galderaren bat egin nahi du norbaitek? Venga, nora sortuko da lehenengo azatera. Galdera bat. Bezeroekin, zuen bezero Euskal Herrikoak mintzat hor lortu duzu, ez? Pizkat, aurz eta idatziz, ez? Euskeraz, nahiz eta lehentasun eman diozu barruko harremanei, zerbitzu lan hizkuntzari. Bai? Bai, markatu. Egia da, oraindik ez gara hasi horretan lan asko eginez, ze gure kasua da, gure bezero gehiengoa daude Euskal Herritik kanpo. Baina, Euskal Herriko bezeroekin, behintzat, ematen diogu aukera, faktura euskeraz jaso nahi badute jasotzea, eta pixka bat ere,
erabiltzen ditugun dokumentuak euskeraz nahi badituzte erabiltzeko. Baina, bueno, lan pilo bat egin nahi dugu hortan, ez? Porque egia da, bermatu nahi degula, euskeraz izan nahi badute harremana, eukitzea. Ez da erreza, porque adibidez, departamentu komertzialean, justo jende asko bazaki euskeraz, ez? Baina, badaude bi hiru pertsona baietz, orduan, saiatu bergera, pentsatu bat egun nola egingo dugun hori, ez? Hori bermatzeko eta pixka bat hori areagotzeko. Pentsa egin ditugun bi hiru formakuntza, asko dira komertzial sailera eta harrera eta administrazio sailera. Bi sail hortan zentratu gara, beraiek horri aurre egiteko aukera izateko. Hori da, lehen urtean ere egin genuen ikastaro bat, harrerako jendearekin, jakiteko, hori, ez? Lehenengo hitza, lehenengo euskeraz, ez? Eta horrek ematen diolako ja, bezeroari edo bisitari, esatea, euskeraz hitz egin dezaket, ez? Porque buenos días esaten badezu, hasten dira ja gazteleraz. Egun hon esaten badezu, hasten dira, eman genien ere bai, horrelako, pistak edo txiki bat, hori. Telefono zitzegit hartzerakoan ere bai, berdina. Piska bat, bauta batzuk bezala, eta, Baina horrein badaukagu lan egiteko. Azkeneko planaren azkeneko 2 urtean zentratuko gera gehien bat hortan. Oso, eskerrik asko. Bai, hemen badago beste galdera bat. Kanpotarrei faktura euskaraz bidaltzen diezue, beraiek ingelesez bidaltzen dituzten bezala. Bai, bakoitzari hizkuntzari garrantzia handia ematen diogu, ez bakarrik eusketari. Adibidez, bezero alemana baldin badaukagu, alemanez dijoa bere faktura, frantsesez, bai. Galdera dijoa, haber denei euskeraz, ez da? Bai. Barkatu? Bai, ez dut entzun, zer zan duzu barkatu? Bai, galdera zer dijoa, haber naiz eta bezero internazional bat izan euskeraz dijoan faktura? Hori da, bai, euskaraz elebitan edo hizkuntza batean baino gehiagotan imaginatzen du. Bakoitzari bidaltzen zaio bere hizkuntzean. Alemanei alemanez, frantsesei frantsesez, eta bestela ingelesez. Eta adibidez, newsletterrak bidaltzen ditugunean, bai bereizten dugu. Bezero euskaldunei elebietan bidaltzen zaie. Estatu mailakoei gazteleraz bakarrik. Eta atzerrikoei bakoitzari bere hizkuntzan. Hori asko zaintzen dugu. Bale, eskerrik asko. Igual pasako gara hurrengo hizlariaren gana. Izaskun, hortik zaude? Bai, egunon. Bale, zurea da hitza. Bai, ondo entzuten da, nahi guztunean. Bale. Egunon, Izaskun de la Rua Marazo naiz eta Euskadiko Birgizarteratze Institutoan egiten dut lan. Euskadiko Birgizarteratze Institutoa irabazi asmorik gabeko erakundea da eta 3. sektoreko plataformetan parte hartzen dugu eta Euskal Autonomia Erkidegoan dihardu. Irse bideitzen dugu normalean, bestela, egia delako. Gure misioa, bazterketa prozesuetan murgilduta dauden erabiltzaileen bizi kalitatea hobetzea da. Adinduak zein adingabeak. Eta horretarako 5 eremutan egiten dugu lan, justizian, gazte justizian, babesean, gizarteratzean eta gizarte eta hezkuntza esku hartzean. Ni Bilboko 3. barrutiko gizarte hezkuntza eta komunitate arloko esku hartzerako programan egiten dut lan, eta programa hau Bilbo udalerrian bizi diren adingabe eta familiak artatzeko helburua duten prebentziozko hezkuntza programa da. Egoera zaurgarrian edo babesik gabe geratzeko arrisku arinean edo moderatuan daudenean aplika daitekena. Eta gurea esan bezala, Bilboko 3. barrutian kokatuta dago, hau da, Otxarkoaga eta Txurdinagako auzoetan. Eta nire taldean 9 lankide gara, eta denok gizarte hezitzaileak bezala. Orduan, euskararen normalizaziorako zeintzuk izan dira egin ditugun ahaleginak? Gu 2015ean Irse Ebin lehenengo euskara planarekin hasi ginen. Eta orduan, gure taldeko 9 lankideetatik, batek baino ez zeukan C bata, bik B bia, beste batek B bata, beste bik A bia eta beste 3 A bata edo gutxiago.
Eta gainera, Euskara bete behar gisa bizi zen, eta taldeak uste zuen bestelako prestakuntza premia handiagoak genituela. Hala nola, indarkeria matxistak eta adingabeen aurkako sexu abusuak detektatzea edo prebenitzea. Orduan, gure egoeraren diagnostikoa eta gure sarearen diagnostikoa egin genuen, Plastik aurreko kideek adierazi duten bezala, eta lau ondorio hauek atera genituen. Lehenengoa, gure sareko ebaliabide asko euskaldunak zirela. Naiz eta Otxarkoagako eskolak A eredukoak izan, irakasle gehienek euskaldunak zirelako. Bigarrena, garrantzitsua zela, ez zitzaion moduan dugun papera familiekiko eta bereziki adingabekiko. Garbi genuen, familiak eta adingabeak euskarara hurbilduta etorkizunerako lan eta bizi aukerak handitzen zaizkiela. Eta hain justo, baztertzailea dela pertsona horiei euskaraz bizitzeko aukerarik ez emotea. Hirugarrena, taldeak bermatu behar zuela euskaraz erantzuteko gutxieneko gaitasuna zegoela udalaren agindu. Zerbitzua udalarena da, naiz eta IRSEBik kudeatu. Eta laugarrena, ze bata zeukana zenbatu gabe, taldearen 3 kide euskaraz motel aritzeko gai zirela eta beste 2 euskaraz motel hitz egiten bazen ulertzeko gai zirela. Orduan, honekin, IRSEBiko euskara batzordeak zenbait aukera landu zituen, funtsean euskara ikasteko bizpahiru ordu laneko orduetakoak izan ahal izatea eta talde giroa euskalduntzeko ekintza batzuk. Orduan, lanean euskararen aldeko giroa sortu, baina zelan, ezta? Behar izan genuen lehenengo gauza gogoa azertzea izan zen. Eta gogo handiegirik ez bazegoen eren, hasierako kontrako jarrera euskaraz ikasten hasteko lotura zuen, baina ez beste ekintza batzuk egiten hasteko. Hala ere, ikastearekiko kontrako jarrera hori ezen denentzat berdina. Izan ere, lankide bat, abi maila zeukan batek, 2016an bizpahiru ordu horiekin euskara ikasten hasi zen, eta beste lankide batek, dagoeneko B batetik zebilena, euskara ikasten jarraitu zuen, baina posago ordu batzuk lan orduetan egiten hasi zelako. Orduan, nola moldatu ginen giroa sortzeko behar horrekin? Une horretan, egia esan lankide motibatuenak C bat eta B maila zituztenak ziren. Baina, gure artean ez genuen euskaraz egiten, ia inoiz, komentatu duzuena, ohiturena eta hori. Orduan, lehenengo pausua izan zen ohiturak aztertu eta aldatzen saiatu. Horretarako laguntza izan genuen, Plastik aurra komentatu duten bezala, guk Emun kooperatibarekin ari ginen euskara plana IRSEB mailan egiten, eta haiengandik jaso genuen behar genituen irizpideak. Adibidez, aldetu ziguten lehenengo gauza. Ze honetan da posible zuentzat euskaraz lasai aritzea. Hor batu ginen eta pentsatu genuen, astean bazkari batean euskaraz aritzeko konpromisoa hartuko dugu. Eta orduan, bazkaltegiak egiten hasi ginen. Bazkaltegiak ziren, bazkaria euskaraz egiten bagenuen, bazkaltegia. Bazkaltegia zen. Gero, zelan hitz egin genezake euskaraz, ulertzeko gai, baina hitz egiteko gai ez zirenekin. Horretarako, orain euskaraldiekin ja arituago gaude denok, baina une honetan guretzat nahiko berri izan zen dena, eta horretarako zenbait jarraibide jaso genituen komunikatzeko. Hala nola, gure buruei euskara eta gaztelanian hasteko baimena eman. Adibidez, norbaitek euskaraz egiten bazuen, besteak gaztelaniaz erantzun zezakeen, edo bi hizkuntzak tartekatuz bakoitza bere mailara egokitzen. Astiroago hitz egitea. Esandakoa ulertu dela egiaztatzea, eta halaber, ulertu duzuna izan dizutena dela egiaztatzea, parafreatuz, adibidez. Batzuetan, gertatzen zitzaigun, pertsona azten zela hori holan irribarretsu buruarekin baietza esaten, eta uste zenuen, dana ulertuta zegoela, eta 3 minutu beranduago zen, zertaz hitz egiten ari zara, orduan hori problema bat zen guretzat. Edo esaldi bera hainbat modutan egitea, hizkera errazagoa erabiliz, eta ez didaz ulertu, hurrengo esaldia ja gaztelaniaz esaten dizut. Aukera guzti horiek landu genituen. Eta 2017an, euskaraz ikasten ari zirenekin EUSLE metodologia erabiltzen hasi ginen. Hau da, euskaltegian zeuden
pertsona batzuk eta hoiekin lankide bik ikasten ari zirenekin zenbait astetan euskara hutsean hitz egiteko konpromisoa hartu zuten. Eta hau, superbaloratuta izan zen, eta euskaltegietan aritzen zirenak oso pozik hartu zuten. Eta hortik, hizkuntza ohitura aldatzen joan zen pizkanaka. Pizkanaka, baina, bueno, hasi ginen baita. Eta urte horretan bertan, euskara maila basuena zeukatenak, ulersaioetara animatu ziren. Ulersaioak dira, soilik ulermena lantzera bideratzen diren saio gidatuak. Gramatikarik gabekoak eta komunikazioan oinarritutakoak. Irsebiko beste 6 lankidekin batera, 30 orduko ikastaroa izan zuten, eta saio horiei esker lankide asko jarrera guztiz aldatu zuten, hor bai nabarmendu genuela kriston diferentzia. Eta oso positibokatu zuten hizkuntza murgiltzeko modua. Beldurrak astindu zituzten, hizkuntza praktikoa ikasi zuten, eta haien buruak ulertzeko gai bizit zituzten. Eta ulersaioak amaitu ostean, haien konpromisoa zen beste lankide batzuekin ulerrizketak egiten hastea. Ulerrizketa hau da, astean behin 20-30 minutuz, euskaraz gai bati buruz entzuten eta nahierara erantzuten. Hori lankideen artean egiten genuen hori, Lankide bi ziren haien arduradunak eta prestatzen zuten gai erraz bat egunkaritik aterata edo erratian entzunda edo dena delakoa, eta 20 minutuz edo horri buruz hitz egiten zuten. Eta hala ere, hizkuntza ohiturak garatzea, zuek esan duzuen bezala, zaila egiten zen eta guri zaila egiten zitzaigula konturatu ginen, eta hortik bai eskatu genuela laguntza pizkat gehiago kanpotik, eta orduan hilabetean behin gure basaltegietara emuneko kide bat etortzen hasi zen, horrela 2 urtez. Baina bai ordurako, ulersaioak, ulerrizketat, eusle eta hau dena eginda, ordurako bazkaltegietan talde osoak hartzen zuen parte, ez bakarrik hasi ginen 3. Orduan bai hori desberdintasun handia zela. Eta honekin batera, beste aldaketa batzuk tartekatzen joan ginen. Irsebiko euskara batzordeak bultzatuta, adibidez. Euskararen eguna ospatu. Mahaiko egutegia euskaraz izaten. Korridoreetan eta bulegoetan, geneuzkan kartelak elebidunak jartzen. Euskaraldietan parte hartzen. Holako gauzak. 2018tik aurrera, 3 kontratazio berri egin ziren eta 3 ze batekin etorri ziren baita. Eta oraintxe bertan, lantaldean ze bat 5 kide dauzkate, batek B2 eta beste 3 A2. Orduan, panorama nahiko aldatu da 5-6 urte hauetan. Oztoporik, oztopoetara heldu baino lehenago. Bai begiratu genuen baita sarea zein erabiltzeei ze aldaketa egin genezaken. Zuek esaten zenutena lan hizkuntza eta hori, zerbitzu hizkuntza, ezta? Eta orduan sarea eta erabiltzaileei begira zenbait protokolo aldatu ditugu. Adibidez, erabiltze bat ezagutzen dugunean, euskaraz edo gaztelania esaten dituta izan nahi duen galdetzen diogu. Lehen, Otxarkoagan egiten dugunez lan, jendeak ematen zuen ja berez gaztelaniaz nahiko zuela. Urte hauetan, kasu bat, baina guztiz euskaraz atenditu, baina galdetu dugulako izan da. Galdetu gabe ez genuke jakindu. Gero, telefonoan lehenengo hitza euskaraz esaten saiatzen ari gara, baina hori pilo bat kostatzen ari zaigu baita. Paisaia linguistikoa elebietara jarri dugu, kartelako harraketa bar, eta zenbait txantilloi edo plantilla euskara hutsean sortu dugu, eta alboko hiztegia idazten dugu abikoentzako. Ze txantilloia guztiz euskara dagoenez, igual hiztegiaren gauza batzuk ez dituzte ezagutzen, adibidez, zuek esaten zenutena, erabiltzailea, esku hartze prozesua, holako gauzak, txantilloia sortzerakoan, hiztegi txiki bat sortzen dugu aldi berean, eta haiek hiztegitxo hori erabiltzen dute. Eta holako gauzak. Oztoporik handienak, ohiturak aldatzea oso zaila dela, eta konturatu gabe askotan gaztelaniara itzultzen garela.
Orduan, gainera, oso inguru erdaldunetan egiten dugu lan, eta gure referentzia asko gizarte zerbitzuan, adibidez, guri kasuak gizarte zerbitzuetatik bideratuta etortzen zaizkigu, oso euskaldun gutxi dago. Orduan, naiz eta esku hartze batzuk euskaraz egin, geroko txostenak eta memoriak gaztelaniaz entregatu behar ditugu. Orduan, hori da lana bikoiztea batzuetan. Ondoriorik, naiz eta talde barne lan izugarri egon, aldaketa guzti hauek laguntzari gabe ezin izango genituela lortu. Funtsezkoa izan da guretzat euskara arloan adituak alboan izan ari izana eta presaka baita ibili ez izana. Bueno, eske zuek komentatu duzuena. Une oro taldeak markatu du erritmoa eta ezagutzen ez genituen metodologiak erabili ditugu gure beharretara, nahietara eta posibilitateetara egokituz, hori bai. Hezkuntzan orokorrean zelan ikusten dugun euskara? Egia esan, Bilbon oroar eta gizarte hezkuntza arloan bereziki giroa ez da oso euskalduna. Eta gure taldean gertatzen duan, euskara ez da kezkarik handiena. Baina garrantzitsua da gure esku hartzearen zerbitzura dagoen beste tresna bat bezala, euskara gure esku hartzerako erabiltzea, beste tresna bat bezala. Lehen komentatu dudana, azkenean gizarteratzeko beste tresna bat da. Eta lamiak atxo iradoki zidan, ea aholkuren bat eman geniezaieken beste talde batzuei, eta, bueno, tira. Garrantzitsua izan da gure realitatetik, gure aukeretatik, nahietatik eta bete beharretatik abiatzea, eta taldeak uste zuenaren arabera lehenestea. Taldea oso kontuan hastea, erritmoak eta plastik aurreko kideak komentatu dutena. Eta jakina, sortzen zitzaizkigun zailtasun eta beldurrei nola aurre egin zekien norbaiten laguntza izatea. Guretzat emun hori izatea oso garrantzitsua izan da baita hori kanpoko aholkularitza hori. Eta honekin listo, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri. Nahi baduzu erakutsiko ditugu argazkiak? Bai. Eta komentatu aldituzu momentu batean. A ber... Eta gero besteok galderarik baduzue, aurrera ere. Bai, hauek dira Euskararen eguneko eta aurtengo Euskaraldian egin dugu jinkana bat irsebi osoan, eta hau izan da saria Otxarkoagara etorri dela. Jinkana horretan, bai. Eta hau da, uler saioetako saio bat, hor zeuden hori. Irsebiko 8 kide eta emuneko kide bat saioak bideratzen. Hau da hori, urtero Euskara Batzordetik ateratzen dugun informazioa dauden laguntzekin eta holan. Eta hau da gure egutegi baten horritxo bat. Bale, eskerrik asko. Bueno, norbaitek badu galderarik? Izaskunentzat? Badugu gizarte langilerik edo gizarte hezitzailerik gurekin, hemen? Galderarik ez, bai eskertzea, hori, niz eta zerbitzu aldetik ez, esan duzun bezala, bin bakarrik eduki duzuela kasu bat euskeraz atenditua izan nahi zuen pertsona hori, saiatzea eta egin duzun ahalegina oso interesgarria, zorionak, bai. Eskerrik asko. Bale, Jaimerekin amaituko dugu gaurko saioa. Hortik zabiltza? Bai, ederto. Nahi duzunean, Jaime. Egunon, guztioi. Lehenik eta behin, Izaskun eta Irsebiko lagunei eskertzea eta zoriontzea egiten ari diren lanagaitik, euskararen alde. Nik benetan ez nekien eta Irse ebi beti izan da zerbitzu oso garrantzitsua. Justizia lorrean, eta gugintzat bulegoan askotan erabili dugu. Garai batean txostenak eta eskatzen ziren, gaur egun
gauzak aldatu dira, baina bueno, esaten dudan moduan oso pozgarria. Berak ere adierazi du epaitegitarako txosten gehienak danak ez badira gazteleraz egiten direla. Bueno, horrek aukera ematen digu ulertzeko epaitegietan zein den euskararekiko egoten den egoera, ez? Nola porzentai oso handi batean, ia dana gazteleraz egiten dela, ez? Eta, bueno, horren inguruan eta testuinguru horretan, hor gaude besteak beste abokatuok, eta, euskaraz aritzen garenean, denetariko egoten da, ez? Baina, esan daiteke, bizi garela egoera ez normalizatu batean, ezta? Eta, bueno, batez ere interesatzen uste dute gaurko hitzaldia interesatzen zaizuena da epaitegietan euskararen egoera, eta horretan arituko naiz. Eta ikuspegi horretatik, adieraziko dut, saiatuko naiz oso labur izaten, nire esperientzia, ez? Alde onak, alde txarrak, eta horrekin batera, baita, aipatu nahi dut, ibilbide honetan oso garrantzitsua dela bakarrik ez ibiltzea. Taldearen laguntza oso garrantzitsua izaten da, eta behintzat, ni hasi nintzen abokatutza 89. urtean, eta oso garrantzitsua izan zen hastapenetan, Bizkaiko abokatu elkargoaren euskara batzordea, gaur da abokatu euskaldunak elkartea, eta hor astero biltzen ginen, eta horrela jarraitu izan dugu urte askotan, gaur egun jarraitzen dugu beste modu batez, eta orduan oso komenigarria da, egoera ez normalizatuetan eta batzuetan arazoak suertatzen direnean, talde gisa ibiltzea, ez? Eta ikuspegi horretatik hori ere aipagarria da, ze batzuetan epaiketa batzuetan, euskara batzordeko kidea joan dira, ikusteko zer gertatzen zen, eta baita laguntzeko prest, ezta? Eta, hori ere kontutan izatekoa, eta gero hor arazoren bat egongo baliz, euskara batzordeen aldetik, eta gero abokatu elkargoaren aldetik, barkatu. Kesaren bat edo ekimenen bat egin behar bazen, hori zen abiapuntua, ez? Hor epaiketa horretan egondako personek guztiaren berri izanez, ezta? Orduan hori oso garrantzitsua eta abokatu elkargoan Jaione badago eta dago gaur eguneko juntakidea, baina euskara batzordetik gauza asko proposatu ziren, bilbide luzio honetan, eta lortu dira. Behintzat euskara modu normalizatu batean egotea elkargoan, ezta? Zera komunikazio guztia bietan egiten dira, eta gero dekogun boletina baita bietan dago, formakuntza ere bai, praktika juridikorako eskola bietan hasi zen 93. urtean, eta hortik aurrera beti aukera egonda, jendeak ikastezala gazteleraz edo euskeraz, gaur egun masterrean Deustuko Unibertsitatearekin batera ere jarraitzen da, eta bide berberatik, orduan hori ere kontutan izatekoa. Eta ja hasiko naiz komentatzen, gaur eguneko zein egoera dagoen epaitegietan, ezta? Alde batetik, aurrerapauso bat egon da, eredu asko daude bietan, eta orduan probidentzia eta tramite hutseko idazkiak eta eguneroko mugimenduan, askotan, idazkia asko aurkezten ditugu eta jasotzen ditugu, euskara presente egoten da, eta bietan egoten dira eredu batzuk. Horretan, aurrerapauso bat egon da, orain dela 20-25 urte halakorik ez egon, ezta? Eta hori esan da, baita esan behar da, gero asuntoak euskara hutsez eramaterakoan, gauzak ez direla hobetu. Nik esango nuke gaudela, orain dela gutxi gora bera, eta gero, norberaren esperientziaren arabera, gero
ikusi behar da, ze personekin egoten gara, epaile fiskalekin eta abar, eta gero, denetariko egon daiteke, baina nik esango nuke horretan ez garela hobeto eta gaudela gitxi gora bera orain dela 20 urte bezala, zoritxarrez. Horrek esan nahi du, gaur egun euskeraz erabili nahi bada epaitegitan, ez dago inolako arazorik, eskubide bat bada, baina epaile, fiskal eta justizia administrazioaren letratuak, lehen idazkaria zirenek, horiek ez daukate inolako bete beharrik hemen Euskal Autonomia Erkidegoan euskera ezagutzeko eta ez dago inolako exigentziarik ikuspegi horretatik. Hau dator konstituziotik, 117. artikuluak argi eta garbi esaten du justizia dela estatuko potere bat, eta behintzat da potere zentralizatu bat. Horrek esan nahi du, hona etor daitezkela edozein lekutako epaile bat, eta euskeraz ez dakien arren, berak egingo dituela jarduera judizialak normaltasun osoz gazteleraz. Eta zerbait euskeraz egiten bada, konpontzen da, edo gauza egiten da itzultzearen bitartez, eta hori konstituzio auzitegiak behin baino gehiagotan esan du hori legezkoa dela eta gaur gure araubide juridikoarekin bat datorrela. Orduan, horrezegetik, batzuetan oso gogorra izaten da, asunto bat euskeraz eramatea eta gero epailea euskeraz jakitea eta dana egitea itzultzailearen bitartez eta orduan badaude prozedura batzuk non ahozko ekitaldia garrantzitsuak diren eta orduan hor gabezi hori kontutan izatekoa da. Eta gero, testuinguru horretan, naiz eta badaudela profesional asko formakuntza euskeraz egin dutenak, eta gaitasun osoa, eta baita abokatu elkargotik, ofiziozko txandak daude bietan, eta euskera guztiz bermatuta dagoen, gero urratz hori ematea eta dana euskeraz egitearena, jende gutxik egiten du. Behintzat hor daude datuak eta asuntoak euskeraz oso gutxi egoten dira. Oso porzentai negargarria esango nuken. Eta testuingurua ez du laguntzen. Esan dakoa nik uste dut zeregin handiak daukala. Euskera egitearena suposatzen du gehienetan itzultzaile baten bitartez, derrigorrez. Eta horrek, azken finean suposatzen du normalizazio batera altzea horrela, behintzat, gazteleraz ez bada beharrezkoa, zergaitik euskeraz beti edo ia beti. Eta, hau esan da, kontatuko dizuet asunto pare bat asko ez luzatzearren aukera badago, bestela esaten didazue eta banoaz amaitzen. Baina bata positibo izan zena, izan zen zigor asunto bat, Gernikako instrukzioko epaitegian, orain dela izan zen 2007an edo, eta testuinguru izan zen Gernika inguruan, Euskal Herrian euskaraz, orokorrean, baina Gernika inguruan egin zuen oso kanpaina potente, eta haiek defendatzen zuten insumizioa. Gaztelarekiko insumizioa, haiek euskeraz egiten bazuten, zergaitik itzultzaile bat egon behar zen, zergaitik hori modu horretan egin behar zen. Eta orduan, testuinguru horretan, goze greba bat ere kide batzuk egin zuten, nigo garatzen naiz abokatu elkargotik, Euskara Batzordeko kide batzuk joan ginela horra elkartasuna adiraziz, testuinguru horretan egon zen epaiketa bat, non, bi pertsona zeuden salatu moduan, zen garai horretako falta judizio bat, eta haiek, zeuden pres euskeraz, gazteleraz egiteko, edo euskeraz egiten bazuten, epaile erdaldun baten aurrean itzultzailearen bitartez, ezta? Eta orduan, epaiketa horretara joan ziren kide batzuk, Euskal Herria asko kide batzuk, edo, zera kanpaina horrekin bazetozen hainbat persona, eta, hasi ziren abesten Euskal Herrian euskaraz kantua, han epailaretoan, eta kartel batzuk ataratzen, eta, egon ziren gelditu gabe, eta orduan epaiketa zen burutu, eta danak izan ziren identifikatuak, eta hortik aurrera persona horien aurka jarraitu zen zigor prozesu bat. Eta instrukzio fasea egin zen Gernikako epaitegian, eta gero ahozko epaiketa Bilbon, zigor arloko epaitegian.
Eta bueno, izan zen, hor ikusi zen alde batetik, inputatu guztiek euskeraz deklaratu zuten, eta hala eta guztiz ere prozesua gazteleraz eraman zen. Hori, ez dut aipatu eta nik uste dut komenigarria dela, badago Europako itun bat, da eremu urriko eta eskualde hizkuntzen Europako ituna, eta horren arabera alderdi batek euskeraz egiten badu, geure kasuan, baina katalanez edo hizkuntz minorizatu batean egiten bada, eskubide osoa dauka prozesu hori hizkuntza horretan eramateko. Geure kasuan batek euskeraz egiten badu, prozesu hori euskeraz ingo litzatek. Kasu honetan, danak euskeraz deklaratu bazuten, prozesua euskera izan behar zen. Instrukzio guztia aldiz esen eraman euskeraz, gazteleraz baizik. Eta gero, ahozko epaiketara aldu zenean, hori ikusi genuen, hori ezela errespetatu, eta hor, planteatu genuen aurritazko kuestio bat bezala eta bat. Baina, arlo positiboa, ez naiz luzatuko adibide honekin, izan zen ahozko epaiketa burutu zela epaile euskaldun batekin. Eta alderdi guztiok, hor 6-7 abokatu geunden, eta epaia euskalduna ziren, eta euskalduna zen bakarra izan zen fiskala. Eta berak esaten, edo, berak ulertzeko guk esaten genuena, itzultzaile bat behar zen, ez? Eta berak, fiskalak, barkapenak eskatu zizkigun, esanez sentitzen zuela, beragaitik, itzultzailearekin egotea gora eta bera, ezta? Orduan, nik uste dut hori bitxia izan zela, eta argi eta garbi adierazten zen ze garrantzitsua den epai euskalduna denean zen normalizazioan egin daitezken gauzak euskera. Zoritxarrez gutxitan gertatzen dena. Beraz, hori arlo positiboa. Eta gero beste adibide bat, oso labur ere saiatuko naiz izaten, da kontentzioz administratiboan orain dela hilabete pare bat izandako epaiketa batean, kontentzioso administratibo auzi batean prozedura laburtuaren bitartez egiten bada, da demanda eta gero epaiketa. Orduan ahozko epaiketak badauka bere garrantzitasuna. Bide administratiboa Eusko Jaurlaritzaren aurke izan zenez, izan zen idazki guztiak bietan izan ziren, gazteleraz zein euskeraz, ikuspegi horretatik ondo respetatu ziren gure hizkuntza eskubideak, baina gero epaiketa egunean, epaiak ezekien euskeraz, eta gut naiz eta idazki guztiak euskeraz egin, esan zigun, zergaitik ez duzu abizatu euskeraz egingo duzunik, eta bertan bera geratu zen epaiketa, ze itzultzaileak ez ziren abizatuak izan. Epaiak behar zituen itzultzaileak, eta bere ustez nik abizatu behar nuen hori esateko, ez da euskeraz egingo nukela. Hori da ez normalizazioaren adibide oso adierazgarria, ez da zoritxarrez holan izan zen. Eta hemen ematen den paradoia da euskeraz izateko prozesu osoa eskubide izan arren, gero epaiketa egunean epaiak esaten duela. Epaiketa euskeraz burutuko da, baina nik euskeraz ez dakidanez, itzultzaile bat egongo da hau itzultu. Eta baita kontutan izatekoa da Eusko Jaurlaritza alderdi moduan agertzen bada, edo diputazioak, edo gure autonomia erkidegoko udalak badira, nire ustez oso garrantzitsua litzateke hango abokatuak euskeraz aritzea, halako epaiketetan. Alderdi batek euskeraz egiten badu, Eusko Jaurlaritzako abokatuak euskeraz aritzea, nire ustez benetako borondatea balego, hori gaur egun bestekoa izan beharko litzateke nire ustez. Orain dela urte batzuk izan nuen halako asunto bat, egia da epaiak ezekila, baina Eusko Jaurlaritzako abokatuak euskeraz egin zuen, eta horri ematen dio beste normalizazio bat, ezta? Epaiak ez du jakingo eta itzultzaile bat egon beharko da tamalez, baina behintzat alderdiek egin genuen euskeraz eta Eusko Jaurlaritzako abokatua bat. Baina hori ez da horrela gertatzen beti, izandako azken epaiketan behintzat halakurik esen izan, ezta? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela testuingurua. Testuinguru batzuetan badaude, hizkuntza eskubideen aldeko kanpainak eta gauzak eta mugimendu gehiago, aipatu dudana, Euskal Herria euskaraz bere garaian egin zuena, Ibarretxeren planarekin batera, garai horretan, eta gaur egun, behar badaz dira momenturik onenak, pandemia garaian ematen du, halako gauzetarako ez dela momenturik onena. Baina, hala eta guztiz ere,
gure eskubidea da, asko merezi du, eta nik uste dut derrigorrezkoa da, euskaldunok duintasun osoz euskaraz egitea, eta estopoen aurrean, beti egin dugun moduan, salatu, kesak aurkeztu, eta esan zein den errealitatea, egunen batean poliki-poliki gauzak aldatzen diren, nire ustez, hor oso garrantzitsua da benetako borondate bat egotea, bai politikoan aldetik, eta baita mundu judiziala hauetan ibiltzen garen guztio. Horrezagatik asko kostu naiz irse ebiko partaideak lehen azaldu dudanaz. Eta, honekin amaituko nuke gaurko txildatzua. Eskerrik asko. Nahi baduzu gutun bat, dokumentu bat bidali zenigun, ezta? Erakutsiko dugu nahi baduzu. A ber, eta igual azaltzen badiguzu zer den. Bai, hau da eredu bat, eta behin prozesu batean, kontestuoso administratibo batean, demanda, prozesu guztia egin zen euskeraz, eta orduan eskubidea geneukan dana euskeraz egiteko, eta orduan, eredu hau oso nire ustez interesgarria da, edozein alderdik, edozein abokatuk arazo hori badauka, berak euskeraz egin nahi badu, eta eskubidea badauka, esandako Europako itunagaitik euskeraz izan dadila prozesu osoa, idazko horren bitartez eskatzea asunto euskeraz izan zedila. Eta, hori, nik erabilitako asunto batean, holan izatzen, dana hortik aurre euskeraz egin zen, nahiz eta epaiketa gunean azaldu dudan. Ez da, epaia, ezekin ez euskeraz egingo da, baina niretzako itxutxale bat egon behar. Bale, mila esker, norbaitek galderaren bat egin nahi du? Nik galderatxo bat, lehenengo eta behin eskerrik asko islari guztiei eta eskerrik asko elkargoaren partetik Jaimeri parte hartu izanagaitik. Oso interesgarria da eta gainera berak esan duen moduan Euskara Batzorde horretatik eta abokatu euskaldunen taldeak lan handia egin izan du urte askotan zehar eta oraindik ere parte hartzen du eta eskertzekoa da gurea bezalako arlo batean horrelako bereziki zaila izaten den esportzu bat egitea, zenbait kasutan. Nik bai askotan gertatu zaigu eta elkargotik ere epaileekin landu behar izaneko zerbait izan da, eta bai gertatu zaigula, hori kesak heldu izan direla, adibidez guardia batean, euskaraz asistitua izan, Jaimek esan duen moduan badaukagu txanda berezi bat, guardiak euskara hutsean asistituak izateko atxilotuak, baina epaitegira heldu eta epaileak zelan edo alan, esan bezeroari, eske itzultzaileari itxaron behar badiogu, askoz ere gehiago luzatuko da atxilotze orduak, ze tardatuko du etorten, eta pixka bat egiten dute gaztelerara jotzeko behar hori, ez? Eta bai, beste batzutan ikusi izan dugu, eta igual hori da Jaimek igual azaldu aldiguna ere, ze zaila den itzultzaileak tarteko bertokotasun hori, hurbiltasun hori mantentzea, ez? Azkenean itzultzailearen hitzen menpe zaude, bai idatziz eta bai ahozkoan, ez? Prozesuan guk euskara hutsean sartzen badugu idazki bat, hori gero itzuli egin behar da, ez? Eta nik dakidanez berriro bidaltzen digute, onespena emateko itzulpena ona den, eta horrek luzatzen du asko prozedura, ez? Zelan animatu bezeroari, jakin da igual prozedura bikoiztu egiten dela denboran, horrelako itzulketa tarteko, zelan gomendatu eta zelan animatu bezeroa euskeraz jarraitzeari, ez? Zenbait kasutan denbora gainera bere garrantzia badaukalako gainera. Bai, jaien ez komentatzen duzuna, ni behintzat bi asunto mota esan ditut, bat azuk esan duzuna, guardiako egunean egotea persona horrekin, eta bera batean, eta batean euskeraz nahi duela esan, eta funtzionarioak esatea itzultzaileari abisatu behar zaio, eta behar bada bizpahiru ordu, ez da itxaron behar den. Orduan, hori oso gatza da, nigo goratzen da, halako bat izan nuela aste nagusian, eta hor zegoen persona bat atxilotuta, eta kanpoan zeuden persona asko.
eta lagunak, bere familia, bere ama negarrez, oso, eta orduan, hor erabaki behar da, ezta? Eta ez da erreza, azken finean da askatasuna, ezta? Persona bat zergatik egon behar da ziega batean, berak euskeraz egin nahi badu, eta gazteleraz egiten badu, askatasuna ematen diote, deklaratu eta kasu horretan zen gauza serio bat, askatasuna eman zioten, gazteleraz egiten bada berehala, eta euskeraz egiten bada itxaron behar zaio itxutzaileari eta bizpahiru ordu. Hor nola daukan eskubidea, ez deklaratzeko eskubidea, egin dezake euskeraz, naiz eta epaileek ulertu ez, esan nik ez dut deklaratuko, hau da nire eskubidea, eta gero nahi halako zerbait egin daiteke, ez? Eta kasu horretan horrela egin zuen, bera nahi zuelako lehenbailen ataratzea. Eta gero, beste egun batean deklaratzeko egitekotan, suposatzen da hori itzultzaile egongo litzatekeela. Orduan hori da, suposamendu horretan da, aholku bat, edo egin daiteken gauza bat. Da, ez normalizazio baten barruan, baina behintzat hori egin daiteke. Eta beste batzuetan gertatzen dena da, zuzoa zela zure bezeroarekin, eta berak euskeraz deklaratzen duela, nik orain dela gutxi izendapena egin genuen izendapen idazkia euskeraz, berak izendatu ninduen, eta bere deklarazio egunean joan ginen jakina euskeraz egingo zuela jakinda, ezta? Eta epaileak esan zuen hori bai oso kortez, oso honekin, esan behitu badakit eskubidea osoa duzula deklaratzeko, baina ez genekin euskeraz egingo zenuela, ez dago itzultzailerik, abisatu behar zaio, itxaron behar da, ez dakizena ego duzun, orduan hor ere, gonbidapen bat egoten da, egin gazteleraz eta lehenago amaituko dugu eta inor ez da egongo itxaroten, ezta? Orduan, gauza eta batzuetan ere, guk ere lan kontua ditugu, behar da daukagu gauza bat epaitegian eta 2 ordu geroago beste epaitegi batean daukagu beste gauza bat, orduan ez da egotea denok itxaroten egotea. Orduan, horrek adierazten du ez dagoela bide egoki bat, gaur egun, guk baita bukatu elkargoa bere garaian egin zuen kanpaina bat oso ona epaitegi elebidunen alde, non reklamatzen zena zen, edozein prozedura euskeraz egiten zen, epaitegi elebidun batean egoteko. Eta hor eramateko asunto guztiak, normaltasun osoz, hor funtzionarioak, epaile, fiskal eta hori, epaitegi horietako funtzionarioak, elebidunak izan zitezen, ezta? Eta, hori ez dagoenez, ez dago bermatuta, orduan, zuk euskeraz egiten duzu, epaileak ez du ulertzen, eta hortik datoz arazoak. Eta hori izango litzateke aholkua, ezta? Duintasunez, saiatu, normaltasunez, eta gero batzuetan, abisatu behar zaiola epaitegiri euskeraz egingo duzula, hori asuntoaren arabera ikusi behar da, ze suposatzen dion asunta bezeroaren txat, batzuetan jendeak lan utzi behar du epaitegera joateko, atxeratu beste egun baterako utzi, hori, gure euskal dagoen bitartean saiatuko gara bizatzen haizu, euskara egingo dugu, itzultzaile bat egon behar bada, egon dadila, ezta? Orduan, hori esango nizuke jaione. Eta, ikusi du Jon Etxaberen mezua ere bai, posten naiz, gu askotan bildu gara Donostia eta Gasteizko kidekin, eta, Donostiako kidekin ni behintzat aspaldian ez naiz egoten, eta oso pozgarria da ikustea hor Jon Etxabe egon dela, eta, besarkada bat erarentzat eta Gipuzkoako kide guztientzat. Bale, mami, esker, igual amaitzen joango gara, bale? Eskerrik asko guztioi, ez daki beste norbaitek beste zehoz ere esan nahi duen. Bestela, hemen utziko dugu eta animatu hurrengoetan ere parte hartzera, eta hori, eskerrik asko. Zuei. Mi esker izlari guztiei, ere bai. Zuei.